hildako 5 emakumeak. Beste urte batez, aurtengo azaroaren 25ean kaleak hartu ditugu. Zoritxarrez, oraindik asko dira mobilizatzeko arrazoiak. Gure egunerokoan erabat normalizatu ditugu erasoak, bortxaketak, beldurra, erailketak, sistema heteropatriarkal, kapitalista, kolonial eta kapazitista honek forma berriak hartzen ditu bizirauten jarraitzeko. Sexu erasoen gorakada kezkagarria, indarkeria ekonomikoa, mugak eta irregularizazio egoerak, gorroto diskurtsoen gorakada, estigma soziala, indarkeria matxista kasuen trataera bortitza komunikabideetan, zaintzen banaketa desorekatua, sare sozialetako misoginia eta jasarpen anonimoa ez dira kasu isolatuak eta emakumeen osasun fisiko eta psikologikoan ondorio larriak dituen indarkeria sistemiko baten parte dira. Indarkeria ugari dira, baina erro bakarra. Ez gatoz ezer berria esatera. Urteak daramatzagu gauza berdinak aldarrikatzen eta zoritxarrez aldaketak oso motel datoz. Ardurak hartzeko unea da guztiontzat. Arazoa zarete, eraso bat salatzen dugunean, gure hitza zalantzan jartzen duzuenak. Arazoa zarete, lagun artean txiste eta komentarioak mozten ez dituzuenean. Arazoa zarete, erasoren bat jasan dugunean, justifikatzen edo erruak guregan jartzen duzuenean. Arazoa zarete, erasotzailea seinalatu bai, baina zuen jokaerak errebisatzen ez dituzuenetan. Arazoa zarete, feministok urteetan zehar salatzen gabiltzan indarkeriaren aurrean, erantzunkizunik hartzen ez duzuenean. Gizon gehienek konplizitatea, justifikazioa eta indarkeria matxistak desagarrarazteko eta salatzeko konpromisu falta izaten jarraitzen duzue. Zuentzako mezua zuzena da. Ez bazarete konponbidea, arazoa zarete. Komunikabideak ere paper garrantzitsua jotzen dute indarkeria matxistaren erreprodukzioan. Errua erasotuarengan jarriz, tertulietan zilegitasun guztiarekin iritzia emanez. Kasu bakoitzean, xehetasun morbosoak azaleratzen. Sare sozialak ere, egun sare eta babes izan daitezkeen arren, mezu faltsuak modu azkarrean zabaltzeko, iraintzeko, gorputzen gaineko kontrolerako bide ere badira. Indarkeria forma berriak hartzen ari da espazio virtualean, eta gune hauetan ere autodefentsarako tresnak birpentsatu beharko ditugu. Instituzioei eskatzen diegu, inbertsioa, baina behar den tokian. Prebentzio programak behar ditugu, hezkuntzan inbertsioa, esparru anitzetako profesionalentzako formakuntza, erasotuak direnentzako baliabide erreal eta efektiboak. Ez dugu polizia gehiago behar segurtasunaren izenean. Ez dugu kontrolean inbertsiorik nahi. Justizian benetako inbertsioa behar dugu. Programa integralak bermatuko dituena. Erreparaziorako bitartekoak jarriko dituena. Prebentzioan eta kontzientziazioan oinarrituko diren programak behar ditugu. Konponbidea eraikitzen jarraitu behar dugu, aliantza feministetatik, antolakuntzatik, borrokatik. Jarrera erreakzionarioak borroka feministaren lorpenekiko erantzunak dira. Gizonek euren privilegioak arriskuan ikusten dituzte eta jarrera geroz eta oldarkorragoak hartzen ari dira. Horregatik, antolakuntza eta militantzia feminista ezinbestekoak dira. Borroka kolektiboa, gure arteko elkarzaintzak eta saretzeak egingo gaituelako askeago. Horregatik, aurtengo azaroaren 25ean, berriro ere kalera irten gara eta gure mezua argia da. Ez bazarete konponbidea, arazoa zarete, arazoa zara. La vergüenza va a cambiar de bando.